Eskerrik asko, Labairo Fundazioari konbitea egitearren hemen jardunaldi honetan parte hartzeko. Zorionak eratu zuen jardunaldiagatik eta ahaleginduko naiz laburtzen gu honetan, arlo digital honetan, hizkuntzaren estandarizazioarekin zerikusia duten lanak zeintzuk izan diren labur esaten. Ja, honezkero danok nekatuta gaude eta. Euskararen estandarizazioa dugu izpide. Guk aurten bete ditugu 50 urte Euskara irakasteko ikastaroak eratzen. Deriok udako Euskal ikastaroa 1970ean egin zen lehenengoz. Ordutik mende erdi joan da eta horretan jarraitzen dugu. Orain ere irakaskuntza gure jardueraren zati garrantzitsua da eta. Orduan ez zegoen baliabide digitalik, dena zen manuala. Ez libururik, ez apunterik, ez da Euskara erabiltzeko aukera handirik ere arlo formalean behintzet. Informalean ostera Euskaldun asko Euskara egin nahi eta ezinean hutsune hori betitzeko sortu zen Derioko udako ikastaroa, batez ere Euskaldunak eskolatzeko. Izan ere, lehenengo ikastolak sortu ziren garaia zen, irakaslea behar ziren, andereñoak batez ere, eta magisterio ikasitako jente egonarren Euskara landu gabea zen. Gaurko egoera bestelakoa da biztanda. Denok erabiltzen ditugu liburuak, sareko edukiak, dena daukagu eskura, liburutegi ibili behar izan barik. Tresnak eskura ditugu eta tresna horietan edukiak ere zenbat gura. Era guztietako edukiak lantzen dira euskeraz, edozein arlotan dago euskaraz egiteko gai den jendea. Euskara normalizatu ez dakit egin den, baina bai normaldu. Egoera normal batean dago, zentzu batean. Inguruko hizkuntzek darabiltzaten bitartekoak darabiltzagu, normala da era guztietako edukiak izatea euskaraz, hori bai proportzioan, kopuruetan ezin gara hiztun askoko hizkuntzekin konparatu. Hizkuntza ereduaren gainean beste horren beste. Orain 50 urte jende gutxik zeukan ohitura berea ez den beste berbeta bat entzuteko. Herrikotik aparte beste euskera motak ez ezaguna ziren. Gaur egun denok erabiltzen ditugu aldaera ezberdinetako jatorria duten hitzak eta egiturak aukera daukagu berbamodu oso ezberdinak entzuteko hedabideetan, YouTubeen, kantarien artean, zein sarean konpartitzen diren dokumentuetan. Aurrerakuntza itzela eginda. Hasieran argitalpenen bitartez, hiztegiak, aldizkariak, literaturako irakurgaiak, eskola materialak, holakoak hainbat eta hainbat egin dira, agende asko eta asko egon dira eta daude halakoak egiten. Beraz, bitartekoak asko ugaritu dira eta gure euskarak hartu du presentzia bat aurretik pentsatu ezina zena. Baina paperezko euskarriari beste batzu jarraitu diote. Audiograbazioak, bideoak eta gero internet. Garapenaren bide horretan deno joan behar izan dugu pausoak ematen, egokitzen eta eguneratzen. Batzuk bizkorrago, beste batzuk motelago, baina ez dago atzean edo bide bazterrean gelditzerik. Teknologiako berrikuntza hauek oso lagungarriak dira, zertan esanik ez, lan egiteko eta egindako lanen zabalkunderako. Asko erraztu zaigu lana, orain dena daukagu eskura eta erraz eskuratzeko moduan. Ikuspegi kritiko edo negatibo batetik, esan daiteke hala ere, ez da nahikoa egin, gehiago egin behar zen. Euskaldun kopuru ez da nahikoa handitu, ikasi harren ez da erabiltzen, orain lehen baino euskera eskazagoa egiten da. Nahi den guztia, baina gauden lekuan gaude eta dauzkagun lorpenak dauzkagu. Labairuk zer egin du ibilbide horretan, ni gure esperientziaren berri ematen ahaleginduko naiz. Irakaskuntzaren aipamen agindu danez, hortik hasiko naiz, izan ere udako ikastaroa Labairu bera baino lehenagokoa da. Ikastaroetan metodologia bat eratu zen 5 mailatan banatuta. Euskaldunentzat zegoen pentsatuta eta maila horietan dakigunetik ez dakigunera leloari jarraituta, abiatzen ginen bakoitzak etxetik zekarrenetik. Hasierako urteetako ikasleen profila zen Euskalduna ikasketak gaztelaniaz egindakoa.
Elkarrengandik ikasten zen asko, nok zer zelan esaten zuen, eta ikasmaterialak gehien batean testuak ziren, idazleen testuak. Testuan bitartez ikasten zen bai literatura, bai morfologia eta lexikoa. Hasteko Bizkaiko idazleen testuak, hurrengo Gipuzkoa eta Nafarrokoak eta goi mailan iparraldekoak. Hori zen programa, ezagunetik hasi eta urrunenekora. Denetatik ikasteko batasunera heltzeko bidea batuketa zelako. Premiak aldatu egin ziren asko euskara hezkuntza sistemara sartzean. Ordutik hona euskara ikasteko beharra, lanerako hizkuntza eskakizuna edo titulu bat lortzearekin lotu da asko, eta euskaldunek eskolan lantzen dute euskara. Irakaskuntzaren arlo honetan ingurune digitalera salto egin beharra suertatu zaigu guri ere, eta online eskolen bitartez, Skype bidezko saioen bitartez, materialak sarean argitaratu eta konpartitzearen bitartez egin dugu salto hori. Gaur egun ez dago zertan eskolara joan, ikasketak modu virtualean ere egin daitezke eta egiten dira. Eskolari lotuta, edo haren inguruan, Labairun beste egitasmo batzuk garatu ditugu. Lexikografian Labairu hiztegia egin dugu, gaur egun sarean dagoena eta aplikazio baten bidez telefonoan ere erabilgarri dagoena. 80ko hamarkadan hasi ginen honetan, eta hemen ere formatu eta euskarri guztietatik igaro gara. Paperean lantzen hasi ginen, apurka-apurka ordenadoreak erabiltzen hasi, programa guztiz prekarioekin, dana esan behar bada, batetik bestera bihurtzeko ere arazo handiak ematen zituztela. Gaur egun datu base handiak erabilgarriak dira eta sarean konsultagai egotea guztiz lagungarria da. Hiztegi gintzan ezinbestekoa da, honezkero inorezkoaz hiztegi liburuetara konsultak egitera. Gure hiztegian, estandarizazioaren ikuspegitik, ahozko erregistroei aparteko lekua eman diegu. Ahoz, askoz berba eta aldaera gehiago erabiltzen ditugu idatziz jasota daudena baino. Eta denoi gertatu izan zaigu, berba bat idatzi gura eta zelan idatzi ez dakigulako baztertzea. Era berean, Bizkaieraz idazteko joera ere egonda eta dago esparru batzuetan. Hori dela eta Bizkaieraz idaztekotan zer eta zelan idatzi beharko litzateken finkatzea izan da bai Labairuren egitekoa, bai lexikografiako lanetarako irizpideetako bat. Lan hau garrantzitsua da, eta garrantzitsua da hiztegi ezberdinak egotea. Bakoitzak bere berezitasunak dituelako eta bakoitzak bere ekarpena egiten duelako. Baina denok gura dugu gurea erabili izatea. Denok begiratzen dugu zenbat ikustaldi, zenbat konsulta egon diren. Batzutan diru laguntzak ere horren pentsuan egoten dira. Zenbakiek eta estatistikek agintzen dute. Beraz, hiztegia egiteaz ganera, erabiltzaileen gana heltzeko eta erabiltzaileak erakartzeko estrategiak landu behar dira. Eta hemen gara, filologoak, filologia lanak egiten, teknologia ikasten eta komunikazio estrategiak lantzen. Lana ugaritu eta diversifikatu egin zaigu itzelean. Guk sare sozialetan zabaltzen ditugu hiztegiko edukiak, astean fitxa bat argitaratzen dugu Facebook eta Twitterren. Alor horretako lehenengo urrats horren ostean beste esperientzia bat ere egin dugu. Izan ere, gure hiztegia bikoitza da, alde batetik dago euskara gaztelania, gaztelania euskara hiztegia, eta bestetik hiztegi fraseologikoa. Esamoduak oso eberatza dira hizkuntza batean, eta aldi berean aldakorra dira leku batetik bestera eta garaien arabera ere. Ahozko hizkera informalerako ezinbesteko bitarteko dira hizkuntzari adierazgarritasuna, freskotasuna gehitzeko. Horregatik jaso ditugu hiztegian, baina guk ez ditugu hiztegian jaso horregoteko, erabili daitezen baino. Eta erabili daitezen lehiaketa bat asmatu dugu, Botaba programa. Jente gazteari zuzenduta. Lehiaketa horretan parte hartzaileek esamolde bat erabilita, antzezpen bat grabatu behar dute bideoan eta hori Instagramen argitaratu. Lehiaketaren helburua bikoitza da hiztegiko esamoldeak zabaltzea eta gazteek eurek erabiltzen dituzten beste batzuk guk hiztegirako jasotzea. Egitasmo hau orain urte asmatu genuenean argi ikusi zen Instagram zela horretarako plataforma. 20-30 urte bitarteko gazteak non aurkituko eta Instagramen. Eurat dauden lekura joan behar.
Hiztegiari lotuta irratian ere egiten ditugu saioak, bai jendeak deitu dezan bere ekarpenak egiteko, bai geuk edukiak zabalduz. Hori ere, gero sareetan zabaltzen da, bata bestearen osagarri diren aldetik. Gramatika dugu beste lan arlo bat. Hizkuntzako ikerketetan gramatika eta estilo kontuak landu izan dira Labairun aspalditik, hasieratik. Hainbat argitalpen egin izan ditugu horren gainean, liburu aldizkarietan. Horiek denak sarean jartzeko egitasmoa bidean dago laster argitaratzeko. Zergatik, dena batera jartzeko modua eskaintzen duelako, konsultak egiteko egokiagoa delako eta berritzeko aukera asko errazten duelako. Hor egon egin behar da, ez dago dudarik. Baina honek ez dauka atzenik, bitartekoak modan jartzen dira moduan galdu ere egiten dira eta beti berritzen ibili behar. Beste arlo batera egingo du salto. Labairuren sorreratik hizkuntza eta literaturarekin batera, etnografia edo herri ondarea ere ikertu izan da. Honetan ere filosofia berdina da. Herri jakintza jaso, berriro gizarteratzeko, transmisioari bidea egiteko. Gure lanean, herri ondareko edukiak batez ere euskaraz jaso izan ditugu. Honetan ere euskarri mota guztiak erabili izan ditugu. Inkestak apunteetan jaso, audiograbazioak eta azken urteetan bideoan ikusentzutekoa nagusitu denetik. Herritarri grabazioak eginez jasotzen ditugu edukiak, baina baita ere hizkuntza bera. Hizkuntzako lanetarako iturririk handienetako bat ahozko lekukotasun horiek dira. Herri ondareko egitasmoak ere eraskotakoa dira. Ibilbide bat erakutziz egindako bideoa, material didaktiko interaktiboa, web orri bat bideotxatalak erakutziz gaika antolatuta, dena dira ingurune digitalean egindako argitalpenak, eta aldi berean euskarri eta formatu ezberdinetan egin eta zabaltzekoak. Gero eta gehiago lerratzen goaz sarera, ordenagailuaren bitartez lehenengo eta telefonoetan gero. Eskolan ere, gero eta gehiago egiten dute tableten bidez. Argi dago hori dela bidea eta geroa. Orain arte zer lortu dugu? Alde batetik, lan egiteko tresnak asko aldatu dira. Gurean daude, Justomari Mokoroak handik eta hemendik hiztegirako egindako fitxak, hor dituzue. 46 kaja, fitxaz beterik. Eskuz eta makinaz idatziak, kutsatan. Antzipez, gaur egun erabiltzen ditugun datu baseekin eta tresnekin, ez da? Horretan, asko aurreratu dugu, zetan esanik ez. Baina ez hori bakarrik, iturriak ere erraz eskuratzeko moduan dauzkagu, honezkero digitalizatuta dauden idazleen lanak, aurrekoek egindako hiztegiak, argazkiak, bibliografia mota guztiak, botoia sakatu eta antxe, zergura eta hase. Erabiltzaile moduan, klik batera ditugu, bizi guztian irakurri dezakegun baino liburu gehiago, ikusi dezakegun baino film gehiago, entzun dezakegun baino musika gehiago. Sarearen bitartez, euskara beste hizkuntzen artean dabil, antzeko gauzak eginaz eta mundu osora zabalik. Sareak berdindu egiten gaitu, zentzu batean behintzat, eta mundura zabaltzeko plaza ematen digu. Nolabait homologatu egiten gaitu. Horrez ganera, sareak saretu egiten du, jendearen arteko loturak egiteko balio du, interesguneen araberako taldeengana jotzeko modua erraztu egiten du. Baina denak ez dira gauza onak, eta eragozpenen bat ere aipatu beharko dugu. Gaur egun denok gaude sarean eta dena dago sarean, baina horretatik zer ikusten dugu? Neurri batean, oian moduko bata, indartzuenak harrapatzen ditu bezeroak, eta sarritan bezero moduan ere erabiliak gara, geu jakitun izan gabe ere. Bueno, eta izan da ere berdin egia esan. Esan dugu beste hizkuntzen parean gabiltzala, baina gero ez daukagu beste hizkuntzen dinamikotasuna haiek bezainarin egokitzeko aldaketetara. Terminologia premia direla, modako generoetan ekoiztea dela, gure makaltasunak agerian geratzen dira. Mundu osora zabalik egoteak ere mundu osokoekin lehiatzea dakar, eta mundua handia da eta gutxikiak. Euskararen normalizazioaren aldetik normaldu eginda edozer euskaraz ere egitea, edo euskaraz hartzea.
ematen du lelokeria bat esaten nabilela, baina euskarazko telebista sortzen edo euskara eskolan ikasten horren hasierak ezagutu ditugunok, badakigu zertaz ari garen. Gaur egun, ematen du urtebete daukan edozer beti izan dela hala. Telefono eta ordenagailuen modeloak aldatzen diren abiaduran egin direla aldaketak iraganean, baina inondik ere ez da horiola. Eta gainera, argi izan behar dugu irabazita ditugun arloak ez daudela betiko irabazita. Edozein momentutan galdu daitezkeela. Adi egon behar da beti. Normalizazioari erreparatuz, baina normaren aldetik bide luze-luzea egindazetan esanik ez. Euskaltzaindia berak, unibertsitateek, hemen gauden erakundeok, euskalgintzako ganerako agenteek, hezkuntzak, musika, sinema, telebista arloetako sortzaileek, denok bakoitza bere arloan ekarpena egin dugu bide horretan. Gaur egun, euskara ikasi gura duenak ez dauka aitzakiarik. Bitarteko eduki metodo mota guztiak daude. Ez dago urrun hurbil arazorik ez ordutegirik. Baina, baliabide eta arrastasun guztiak euskara eskura edukita ere, behin eta berriro agertzen den kaska da. Zenbat erabiltzen da euskara? Eta ze euskara erabiltzen da? Sareko komunikazioak asko lausotu ditu idatzizko eta ahozko erregistroen arteko mugak. Honezkero izena ere badauka horrek, ez da? Posta elektronikoa erabiltzen hasi ginenean, denok igarri genuen, gutunak idazteko baino, erreparo itxiago jartzen genuela, informalago idazten hasi ginela. Arrezkeroko sareetan, WhatsApp, Instagram eta lakoetan, zer esanik ez. Esan dugu, Labairuko ikastaroak hasi zirenean, euskaldunek ezekitela idazten eta irakurtzen euren ama hizkuntzan analfabetoak ziren. Gaztelaniaz lizentziatuak izan da ere. Eta horretan ikasteko sortu zela ikastaroa. Gaur egun, jende guztiak ikasten du eskolan idazten eta irakurtzen. Baina askok eta askok jakingo espalute moduan idazten dute. Ahoz berba egiten dute moduan. Zer da mundua alderantziz edo itzulitara edo zer. Pozgarria ere bada beste alde batetik, ze horrek erakusten du hizkuntza bizirik dagoela. Gazteari berez dagokio aurreko belaunaldiak egin duenaren kontra egitea. Hori da natura bera. Eta gazteek euren erantzuna ematea esanguratsua da. Erantzuten duten neurrian hizkuntza erabiltzen dutelako. Eta aurrera begira zer? Bide honek ez duela atzera egingo argi dago. Guretzat arazoa da egunean egotea. Teknologien mundua hain doa bizkor eta hain da aldakorra, gauza bat ikasi eta erabiltzen hasi orduko urrengoa dator eta berriro aldatu eta ikasi behar. Gaur egun, gutxienez, programak eta plataformak egokitu egiten dira batetik bestera migrazioak egin ahal izateko, ze makinatxo bat bidar, informazioa ere galdu dugu. Aukera ezin hobeak ematen ditu euskaldunengana heltzeko, euskaldunak bateratzeko, batzeko, euskara zabaltzeko, euskarazko edukiei zabalkundea emateko eta interesen arabera elkartzeko. Gazteak, hemengo batzuen aldean, horrekin jaio dira, eskolan hala lantzen dute eta honezkero gazte naiz helduentzat telefonoa da denerako tresna gero eta gehiago. Aplikazio, podcast eta sarearen bide zabaltzeko diren bitarteko guztietara eramean behar dugu euskara. Normala izaten jarraitu behar du euskara beste edozein hizkuntza dabilen testuinguruan erabiltzea. Erabiliz gero, normalizazioa ere egingo da, naiz eta hemen agertu diren arazoak danok jakitun gagozan, eta horretarako mesedegarri baino ezin da izan. Hori bai, gure neurriaren arabera mugak zeintzuk diren argi izan beharko dugu. Nik mezu positiboaz amaitzearren mezu bakarra aurrera, eta horrekin uste dut lotzen dodala goizean Andoni Zagarnak amaieran esan duen, ez da. Gurpilari eragiten jarritu beharko dugula eta azeleradorea ondo sakatuta. Eskerrik asko.